deseziaz ninduten ingura, bihurtu zaidanean pixuzko aingura, olatu more baten zartu naiz barrura, altxorran bila itxaz lapurren modura. Batzuetan eskatu, besteetan eman, zergatik behar dute agindu niregan. Atzaparrauetatik nahi det irtenegan, bizitzaren aukera desberdinak edan. Nahi du azke aukeratzeko zer izan nahi dedan. Lasai irten erdira, lasai joan iskina, denok merezi dugu eremu berdina. Eta ez gaitel koka arroxa urdina, hau ez litzake izango konpondu ezina. Mundu matxista baten bizi ez bagina. Makilak eta lumak gizonen eskutan, ontzi gintzan, arrantzan, beti punta-puntan. Ikustezinak berriz Andrek liburutan, ez baldin bazan behintzat erretzeko zutan, naiz beti egon ziran behar zan lekutan. Martxoaren 8 aitzaki hartuta, egutegi denetan azpimarratuta. Biharamonak naizta segidan eskuta, beste 30 tarten gorrituta, marka bat izateaz nago aspertuta. Eskerrik asko zuen parte hartzegatik, baina ez deia gauko bakarrik bihurtu, eguneroko